Bai, atzo eman genion hasiera konzentrazio honi eta asmoa zen akanpatzea hemen, bertan, biztaratzeko hainbat pertsonen egoera larria, hainbat lagunek lo egin behar dute kalean, udea honen zehar aiatuko diren horren beste, baina bai badakigu urtean zehar egunero badaude 200-300 pertsona kalean Bilbon kale gorrian lo egiten, baina ezin izan genuen aurrera eraman, ze, udaltzainak etorri zen eta behartu gintuzten kanpin dendak altxatzen, eraman zituzten guri kanpin dendak, orduan utzi behar izan genuen bertan bera atzo gaueko ekintza, edo, 3 egun hauetako hasiera, bertan bera utzi behar izan genuen, baina, hemen gaude demostratzeko gure asmoa jarraitzeko 3 egun hauetan eta egingo duguna. Konzentrazioa 72 ordu Bilbotik Baionara. Bilboko auzo ezberdinetan, hilabetetan zehar migrarien harrera egin ostean, kalean utziko gaituzte. Aurtengo uda, era ezberdinetan bizi izan da Bilboko hainbat auzotan. Bidaia luze eta gogorra egin ostean, Afrikako herri ezberdinetatik hasi eta kostaldetik zuzenean gure hirietara ekarri dituzte migrariak autobusetan. Hasieratik, justizia sozialean oinarritutako harrera burutu dugu. Elkartasuna, autogestioa eta desobedientzia ardatz izanik. Lan eta konpromesuaren bidez gure praktikak politikoek ezagugarritu dute harrera integral bat. Laguntza eskaintzea ez gain, lo egiteko tokia, janaria, arropa, mediku zein asistentzia juridikoa, hizkuntzen formazioa, salaketa indartsu bat burutu behar genuela argi izan dugu. Administrazioen utzikeria, harrerarako sistema ofizialek dituzten hutsune larriak, lekualdatze bortitzen arrazoiak eta migrazio politikek dituzten ondorioak salatu ditugu. Elkartasunean oinarritutako harrera hau gure inguruko auzo zein herrietan zabalduz.